Bueno, Debagoiena eskualdean landa eremua da begibistan denok ikus dezakegun gixan nabarmen lurraldearen eremu zabalena. Eta hori errealitate bat da. Esan beharra dago ere, lurralde zati hau gizartea osatzen dugun herritarrok desberdin ikusi ohi dugula. Bakoitzak prisma bere errealitateetik jartzeko joera naturala, eta batzuetan antinaturala, dugulako. Badago soilik mosaiko natural gisa ikusten duena, eta hori ikuspuntu errespetagarri bat gehiago da. Baina badago ere, eremu natural soil eta lotarako eremu izatetik haratago, lurralde bizitza izan eta zorrarazten duen gisa ikusten duena ere. Hori da, eskualdeko landa garapen elkartearen ikuspuntua. Arazoak arazo eta 11 muga ditugu bidean, lurralde bizi baten alde dihardugu. Elikagaiak sortzeko gaitasuna eta gizarte elikatzen duena. Txikitik handira, auzo eta elizateetatik herrietara, eta hauetatik hirietara, behetik gora. Herri biziak izateko pertsonak bertan errotzea behar da. Hezkuntza, osasuna, etxebizitza eta zaintza aukerak bermatu. Elikadura burujabetzaren bidea landu, energia menpekotasuna murriztu eta ekonomia birlokalizazioaren alde lan egin. Ekintzaileak izan, era desberdinetako bizitza proiektu jasangarriak garatu eta bizitza bera sortu. Gaurko saioan landa eremuan bizitza sortzeko gaitasuna duten oso gertuko egitasmo desberdinen berri emango digute. Debagoienan ia erabateko edapena duena bat, basogintzarena. Euskal Herrian oso errotua dagoen artzantzagintzarena bigarrena, eta azkenik, landa eremuko Gipuzkoako herri txiki baten esperientziari buruzkoa. 3 islariak oso jantziak dira landa eremuan, eta gehiago luzatu gabe gizabideari emango dut. Arratsalde on danoi eta eskerrik asko etortzeatik. Aurkeztu dituzte ja islariek alkatik eta landa eremuko landa garapeneko gari. Beste gabe hemen jartza izkitzu eta argazkiek, ez naiz sartuko. Alare, hitzaldi hau kokatzea iraunkortasunari 11 begira da hitzaldi edo zikluen baitan. Eskualdeko barkatu, urduri nago. Azkenin pentsatzen, beste gabe. Iraunkortasunari 11 begira da saioen, 3. saioe da. Aurretik eneuki genuen elgetan trantsizio, erronka demografikoei buruzko hitzaldi bat. Pasaden hastien egontzan arantzazun deliberazio prozesuen aurkezpena, baita testu inguru hontan, eta gaur, aurretik esan deben bezala, gaurko saioen izenburu da nola adostu herri txikien etorkizuna erronka sozioekonomikoaren aurrean, eta beste gabe esan deben bezala, Felixa Juria pasako jotitza, bere azalpenak eman ditzan. Eskerrik asko. Arratsaldeon, eta eskerrik asko konbidapenagatik, ero me cago en la leche, sasoi honetan pastoriok larriantzia gabi solako lekuetara etorteko. Eta hartzantza eta gaztagintzak izandako bilakaera eta etorkizuna landa eremuan. Etzate erreza egiten aramaion gaur honetaz berba ikie modu optimista baten. De ulertuko ez da zue, zeni oso optimista naz, herri jendakuzen 3 gaztategitetatik, Kerizara, Maiderrunda eta Ibabe bat, eta gainera hemen errotuen dauena itxi egin da, ezta? Eta nik hemen emon biot, hartzantzari eta gaztagintzari buruz ikuspegi optimista bat, ezta? Aleginduko naz. Nire trajektorean nik uste dut nabarmentzeko edala, biologia ikasketak egin da gero, 83. urtean hasi nintzela ene sindikatuen lanien, 7 urte tekniko moduen. Horrek emagustan Euskal Herriko lehen sektoreari buruzko ikuspegi nik uste dut oso aberaz bat, eta 2000. urtien pastore nintzen, nahiarekin batera, pastore eta gaztagile, eta sindikalgintzan ere goi mailako beste kargu pilo batuko ditut, eta orain dela ez dakizen bat urte, Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakari orde, eta lehendakari azkenengo 3 urtetan. Orduan nik uste dut, apurua sektori ezagutzen dutela eta trajektoria bat baduketela, ez? Garbi dauket, Horizol edo Arangaitxoz bestaldi, oleta eta otzandizo asko ezagutzen dutela Aramaitzoko hemen gauzen lekuko errealidadie baino. Batzu badakizuen ni bizikletan asko ibiltzen azela, eta
askotan urtetan dotenien, batez be asteburuetan, bizikletan, Aramaiora etorteko hartu nek ez bi bide. Alde batetik, Gorrizen bidetik hartzen badot, pasako naz Behialde granjatik, ez dakite bertako kezerenoek ezagutzen duzuen, Behi granja ikusgarri bat, eukiko doz bere kuestionatzeko ereduak, baina inguru zoragarria, behiak larratzen, behiak kanpoan, eta niretzako eredugarri dan, eta han somatzen dudan usaina, itxura, dadana, da, nik nahiko nukena baserri mundu ezerri zen, inguru produktibo bat eta lana sortzen dauena. Eta hemen herrizen bereziki lana sortu dago, hemen Legution Otzanditxon lana sortu dago. Beste bideo batetik hartzen bot, oletatik kurtzetara, pinuek, han eta hemen, batez be, pagoren bat, baina pinudi paisaje hori, eta kurtzeta gainera ailega bazkero, miradorretik Aramaijo zoragarri bat, ezta? Pinudi batzuk, landak, esan aldot nire ez ezagutzatik, bueno, hau be ondo doi, ez? Baina zenaz bizikletan hauso, eta batez be asteburuetan, zein da somatzen duten zarata eta soinue. Entzuzen duen garoa eta krezala. Hamabosti hemen, Euskadi Irratietan garoa eta krezala izeneko tertulia baten parte hartzen dut, eta kasu honetan, aste honetan tokauzan, honetaz apurat aurkezpen bat ikie, ez? Eta hurbiltzen az Aramaioko auzuetara, etzanera gora, bestera, ez dakizer, eta batez be asteburuetan somatzen dutena da desbrozadorak eta kortazespezen soinue. Astoren batzuk, larrebeiren batzuk anero hemen, zer esan gure da horrek? Behialden ikusi dutena, inguru bat gestiono modu produktibo baten eta aberastasune produktu bat eta lanpostuek sortzen, bestetan eta Aramaioko baserritarra askorentzat inguru mantentzie baliabide bat eta gizartia elikatzeko zegozer izen bierrien ardura bat bihurtu dela. Eta biu, kortazespeda, desbrozadora, eta astuek, behorren batzuk eta behiren bat, inguruek garbi eukiteko eta kurtzetatik ikusi duten zoragarri hori mantendu alizateko. Zer esaten dozku horrek? Aramaijo kaldu dau, igual ez hauzea doz, bai Lasagatarrak, Joseba, besteren bat kendute, alde batera itzi barik, benetan garrantzia handia daukie, kanpoen lan egin eta etzien zer produktibo daukona, horrek be kriston balio dauko. Bai, badau bilakaera bat bihurtu garela, Aramaioko jardinero eta ez Aramaiok herriari, bailarari, inguruari, elikadura, janarize, okela, esnie, holaukuek. Esne behigitzi, ardi latzagitzi, zaziar diren batzuk, hori danik dauketen sensazio eta igual oker nau. Gero inakik esango dugu, pinuen kontue. Artzantza eta gaztagintzak izandako bilakera etu den etorkizuna. Gaur egun alrebeza duket. Gaur goizien zan, Artzaigaztako urteko azanbala da oiko. Artzaigazta da Pastore Gaztagileon elkartie. 110 bazkide inguru, eta gauran elkartuga 52. Eskatu dut, akredita bin bida asamblean parte hartzeko, eta eskatu dut zenbat izan garen. 52tik, zenbatu da zerdizek emakumiek. Ondo goiez, hori da Artzaigaztagileen gaur egunko perfile. 52tik, 60 urtetik gora zenbat? Lau. Lau. 30 urtetik bera zenbat? 20. Esan gurot, bueno, badau Artzantza eta gaztagintzak izandako bilakara eta duen etorkizuna, Artzaigaztak erakutzen dozku badauela optimismorako, eta hori da Artzaigaztan errealitatea. Eta bereziki Nafarroan, inkorporazio gaztiek, eta batez be, azken urtietan egon dien inkorporazioek, gaztagintzara batez be, ez Artzaiek industriari esnia saltzeko, batez be egon dien inkorporazioet ez Pastore Gaztagileek, eta bi fenomeno nabarmenduko naukez. Bata, lehen esan dutena Aramaioko errealitate hori nire gurasoek aukiben, nik ez dauket fabrikan ikendot, bai ez egozer mantentzen dut. Da hurrengue inkorpora binda. Hau da, inkorporazio osko katean salto bat egondana, pastoriek ziren, etzien zegozen manteniru da, eta gaztiek berriro hartu daure modu profesionalien.
optimismorako kontu bat da, eta bestia nabarmenduko naukena da, beste sektore batzutan lan egindako jentie bueltau dela. Ez da jentie sartu 20 urtegaz. 30, 40 urte tarte horretan, beste lan batzutan irakaskuntzan, ez dakiz zer, eta gaur 42tik, begira, hau ez da zenbatu. Bai, unibertsitate mailako ikasketak geunkesenokan 15 bat, pastore gaztagile. Horrek ez da esan gure besteentzako mespresurik daukatenik, nik ez. Sortu bihu mundu bat eta aktibidade bat unibertsitate mailako ikasketak daukosunentzape erakargarria izango dana. Eta ezautu zenduen oindala gitzi hil zan Eugenio Otzoa Gatzagako alkate izan dakue, gerra, famosue. Beragaz elkarrizkia bat aukita, Gatzagako pertsona bati buruz, eta honek ganaue maite dau, hau izango zan pastore ona, eta ez, ero bai. Baina gaur egun, beste jente perfil bat bida, guri moduko negozio bat aurrera tateko. Eta hori guk, ni 2000 urtien, hau zelan doi aurrera, inkorporu nintzenetik oso barneratute aukidu Kerizaran, gure baserri zen. Bi anaie izan gara, Martin geratu zanetzien, nik kanpoen nengoen lanien, eta 2000 urtien ezauztan erosatoz, edo nik hau ditzingot. Eta, bueno, biok ibili gara, azkenen gudar arte, nire naia jubilatu da, eta hor nako, ezkegita. Bueno, momentuz nire zemean egin dago, eta ez dakit irango dugun. Bai, badakit, irango dugula, ez dakit nola irango dugun. Eta ni sartu nintzetik oso garbi aukiu berrikuntza izango zala gure ardatza, berrikuntza hildo batetik. Eta 2000 urtien erabaki gendun, oindala bi uda, hainbeste danon ahotan egon zan hori, Amazonas erretzen egoela guk, 2000 urtien erabaki gendun, Amazonas ez erretie. Gauk erreten gendulako, gauk emoten gendu zen Amazonesako zuek. Zein izan zen erabaki hori? Europak neurri handi baten eragiten dauz Amazonaseko zuek. Erabaki gendun sojarik ez erabiltzea. Gure ardizek elikatzeko. Hori zen gure lehenguk erabakizek. Gauk itie gaure pentsue eta sojarik ez erabiltzie. Ze Europa neurri handi baten, Europan soja demandak eragiten dau mundu mailan, soja bezalako insolidarioena eta gose gehien sortzen dauena munduen kultibo hori alde batera guztia. Eta hasi ginen gaure pentsuein eta Arabako baserritarrai proteina iturrizek erosten, kasu honetan hilarra, gure ardizek elikatzeko. Garbi ikusi gendun bebai, Kerizara ez da baserri handi bat, 400 ardi, urtien 9.000 kilo gazta, lehen beizek eunkezan oinez, txarri batzuk gazten duz, hori da gure aktibidadie. 40 hektaria terreno, gehi, hanboto ingurue, udarako. Hori gara, ez gara besterik ezer. Eta, garbi egunken bebai, gure etorkizun egoela, gure autonomia mailaren neurrizen. Hau da, zenbat eta autonomo gok izan, momentu batzutan hobeto ibiliko ginen, beste batzutan txarrago, bai gure etorkizune ziurra hauei izango zala. Eta, ez dugu ezelako forrajerik erosten, gauk ekoizten du gure hartalie bidauen forraje dana. Daukuzen terrenuetan. Aurten komplikabe dugu, eguraldi honekin. Baina, bueno, pasadan hastien ingen duzen 35 bola zoragarri, eta bintzat hilabetereko belarra ziurtatuta daukagu. Eta hasi ginen, hau da gure azkenengo proiektua, ni entera honitzen, Europatik etozela kooperazio izeneko programako diru laguntzak, eta hasi nintzen guzti hori apur bat ikasten, eta zer zan, innovazio proiektu bat aurkeztu bizan, baserritarren idea batekin eta baserritar batek bultzatuta, kasu horretan nik, eta talde operatibo bat osatu, talde teknologiko desberdinekin. Eta gure lehengoko proiektu izen zen Turtolio izeneko bat. Eta hasi ginen kolza erabiltzen. Gure pentsu eiteko. Kolza badakizu, Araban egoten dien landa hori horiek, eta kolza da proteina oso iturri on bat, neik erregaz batera, eta hasi ginen gure pentsu formula berri bat iten. Eta sortzen autonomia gehiago. Proiektoren bitartez, ikusi gendun, posible zala,
maila produktibo on bat aukitie, soja erabili barik, hilarra eta kolza izan da proteina iturri, gure ardientzat. Gehi, inguruan jate nuen bedarra. Bai ere sortu oskun funtzionateko kultura bat, hau da, kooperazioa desberdinen artean. Urrengo proiektue bultzatu gendun izan, klaro, kolza, da horrelako perdigoi txikitxo bat, arbilen azizen antzerakue, prentza bat dauku, turtu atatzen dau alde batetik, ardizei pentsu emoteko, eta olioe, 135 olio. 14 tonelada, kolza, 135 olio, ban agertu ginen. 1000 litroko ez dakizen bat deposito olioarekin, eta honekin zer egin. Esan? 5 minutu bakarrik? Vale. Bueno, horiz esan gure urrengo garapene eta sartu ginen energian kontuetan. Lehenengo aldiz, urrengo proiektu izen zen, energiaz lotuta, eta etxieneko izten gendun, oliore erabiltzen gendun gure gaztategiko kaldera, gasoiliarekin nahaztuta elikatzeko. Eta lortu gendun proiektu horren bitartez, kaldera bat 150 gasoila, eta beste 150 kolza olioaz. Eta hortik aurrera, beste kooperazio proiektu baten bitartez, erakutsi gendun, kolzaaren subproduktuekin sortutako gaztan gantza ziduen perfile osasungarria bezala. Hori ikertute dauku eta bai hori munduen zier ez dakitzen balekutan zabaldu duten, da inork ez duzte gazta bat erosi arrazoi horrengatik. Ez dakit. Eta ja sartu ginen buru belarri kooperazio proiektuen bitartez energia kontuetan buru belarri. Eta hau da, 5 minututan kontau aldoten azkenengo gauza, ez? Hacia la descarbonización de las queserías artesanales. Gaztategi txiki baten kriston energia konsumo edau. Ordeñadora, esnie tanke baten ostu inbida konserbetako, gero berriro berotu 30 gradutara eta berriro 36 gradutara gazta iteko, gazta kamaratan 4 gradutara egon bidie, kriston konsumo edau. Eta palaka solarra jarri gendu zen, eta guk konsumiruten gendun, bai soberakine, zarera botaten gendun, diru gutxi baten truke. Bateriak asko kostatzen ziren, eta zer ingendun? Gure bateria merke bat sortu, eta hau da, 1000 litroko ur deposito bat metatzen dugu urrengo unen gazta egiteko. Sistema inteligente baten bitartez, eta moduladore baten bitartez, 3000 kilobatioko 3 kilobatioko iru resistentzia, eta momentu baten gure plakak sortzen badaure kantidade bat konsumiruten gabizena baino gitzi aukue, soberakine doie ure berotzera. Modu digital eta automatizatu baten bitartez. Eta horrela metatzen dugu ur bero urrengo gunean gazta egiteko. Zer lortu dugu? Gaztategi deskarbonizatu bat. Gure gazta igazkoak baino osoa eta urtengoa, gasoil litro bakar bat gaztatu gabe eginda. Horre benetan poza ematen dozku. Inbertsio txiki batekin, 1000 litroko deposito bat, eta resistentziak ez dia asko kostetan. Eta... Bai. Ez, dinot, hau... Bai. Bueno, dauku dosier oso norbaitek ingenieritza mailan ero proyecto piloto de Kerizada, ajustar los consumos al horario solar, ya que el reparto de la energía se hace más al consumo durante el horario solar. Hau da, gure lana egokitu du eguzki ordutara ahal dugun neurrizen, bai, beste alde batetik, inteligentzia artifizialen bitartez sortu du sistema bat, energia hori metatzeko soberakine daukun bitartien. Aurrezpena, 1500 litro gasoil inguru, posa gaztategi karbonizatu bat, bai, klaro, badauz gaur, indauen eguzki apurraz, badauket nahiko ur bizer gazta egiteko metatute, bai atzo ez, egun batzutan saretik tiretu biu. Gehienez, igazko esperientziatik, gehienez, gainkostu bat ordaindu duguna argindarraren fakturan izan da 100 euro inguru hilean. Gehienez, eta 1500 litro gasoil aurreztu duz, kontutan hartute gure ekoizpena pose hilabetekoa dela, gazta ekoizpena. Eta niri benetan posa emoten duzte, baukite, posiblemente, Idiazabal osoko gaztategi deskarbonizatu bakarra, behintza lehena, nitak idala.
Eta, bueno, garbi dauket, energia, lehen esan duten hasierako horretan, gure autonomiak emongo dozku etorkizunerako ziurtasun bat, bide horretatik jarraitzeko asmoe dauku. Momentu honetan daukuz bai, beste esperimentetan gabizenak hoienerekin batera, bateria sistema bat jarri du oso garestile, baina, momentu sistema ikasten dabil. Urte betereko epie dauko ikasteko, gure kontsumuek eta hobeto egokitzeko. Eta ja, sartu gara bai, mugikortasun elektrikoan, eta nire ibilera guztiak, gazta banaketa eta dana, plaka solarrekin kargatzen duten kotxe elektriko batekin egiten dut. Eta hortik, goiaz, ez dakit. Norbaitek sakondu gure badau, txosten hau oso hori da gure depositue, zifra guztiek, detaile guztiek, da proiektu oso sakona, Europako proiektu bat. Zute okozu, zure bitartez nahi beduzu edo zeineri. Zenik ez zuet kasu egingo, benetan, egun hauetan. Bai, proiektu honetan, lehengoen. Bai, Behieko da, Olaberrian dagoen gaztategi bat, Behi esniar gazta iken dauriena. Kerizara, gugara, eta etxe zuri, hemen mendizien beste alderako beste gaztagile batzuk, Jon Murgiondo, ez dakit ezagutzen dozuen. Bakoitzak hiru irtenbide proiektu honen bitartez, Behieko izan zen buru, sektoreko hiru bazkide horiek, gero Ekisolar eta Goiener arlo teknologikoa lantzeko, eta Noemi Salazar koordinatzaile. Noemi Salazar da ingeniero agronomo bat. Filosofia honekin bakoitzak irtenbide bat topau gendun. Behiekok bateria sistema potente bat jarri eban, eta soberakina momentu baten desbideratzen dau purinen separazinorako sistema batera. Energia soberakin bat aukien sormenien, sorkuntzan, purinen separadora martxan jartzen da. Etxe zurik, ez dugu bateriari jarri, haurek aukien ja 1000 litroko deposito hori, orduen, beste maila baten, gure sisteman doiez, naiz eta haurek osatze, komplemententan daurien, egurrezko kaldera batekin, egurraz elikatutako kaldera batekin. Beste galderarik, edo geroko tertuliarako? Parkatu, gero, igual horrexakoen ostien, bai, gaiz esan gaztagintza eta nik defendatzen dut gauza bat, gu izan gara bi anaia bi bazkide, ez? Bai, hartzantzen eta gaztagintzan beste antolakuntza eredu bat behar dugu. Eta horrexa horretarako, berak azalduko dau da, aintzindari orain dela 20 piko urte, herri proiektu bat eta historia bat. Badokuz gaur egun adibide batzuk, bat oso famatu edan Aritz Gamboa ezagutzen duzue, telebistako beste izar bat, 3 lenguzu, beste maila bateko antolakuntza ereduek, behar duz nire ustez, etorkizunera begire, gaur egungo gizartien bizimodu duin batea eukiteko. Eta ordu libriek, egun libriek, eta, gaur egungo bizimodura egokitzeko, sektore honek bidau beste antolaketa bat, eta horretzako, adibidez, albi gaztak, horrezan niretzat eredugarri dire, etorkizunen nundik etorri aldan, ustiategin antolaketa atletik bebai. Barkatu. Zure kasua azaldu diguzu, beste batzuk gara ipatu dituzu. Hasieran esan duzu etzala oso optimista, baina eman dituzun datuen gatik nik uste izan daitekela. Emakumeak eta gazteak txertatzen hasi baldin badia mundu horretan. Zure proiektu hauek ez zengo ez dela oso ohikoak. Baina ematen nahi dira, zutaz gain badabil. Guri, plaka solarrak Latxaeneri, honen aurreko proiektua Latxaeneri deitzen zen, beste kooperazio proiektua, gu lideratu genuena, koinziditu zuen Ukrainiako gerrarekin. Guk ja instalatuta geukan, bakizue fakturak, argindarraren faktura zenbak gora egin zuen, nireak bera egin zuen. Beste gaztategi batzuk, ni ezagutzen naute, eta momentu horretan,
gaztategi askotako teilatuetan plaka jarri ziren. Askotan. Orduen alde horretatik, optimista naz. Beste alde batetik, lehenko hartzaiak hobeto bizi ziren. Ni umean nintzenean geneuzkan eskuak lurrerainokoak. Gaur egun dauzkagun traktorea, makinarea, instalazioak. Gaur egun dauzkagun diru laguntzak, inkorporazioko diru laguntzak, Araban gauz, ezta? Araban, gazten inkorporazioko normatiba berriztu da urten, eta gazte bat inkorporatzeko 3 urtean 70.000 eurorainoko prima bat hartu aldaure. Eta, inbida hori ezan inbertsioetan, beste baldintza asko sobak. Nafarroan adibidez, 70.000 hori 100.000 araño da. Araban, daukuz diru laguntza okerrenak Gipuzkoagaz edo Bizkaiagaz edo Nafarragaz konparaute. Hori garbi dauket, ICM, mendi nekazaritzako laguntza, ni errekaz bestaldera otzan ditu manengo, doble kobrauko nauke. Doble da, 3.000-tik 6.000-ara. 9.000 kilo gaztatan, zenbata kosti, bakarrik diru laguntza hori, euro gaztako, diru eda, ezta? 3.000 euro diru eda. Inbertzioko diru laguntza, nik tratorre bat erosten badot Araban, auki aldot 7, 10. Bizkaitzen 40, 50. Errealitate hori badaukagu. Baina esango dutena, sekulo baino baldintza hobak daukuz sektorien inkorporetako eta sektorien irauteko. Zer falta da? Zer transmititu behar dizue guztuei, edo beste gazte batzui, edo beste edonori? Salto hori egiteko, zer transmititu behar dugu? Ilusioa. Beste dana daukagu. Ilusioa bakarri behar dugu. Gazta ondo saltzen da, neko, gazta gabe geratzen gara. Bai, azkenengo urteetan, 3 hilabete gazta barik. Idiazabal industria gazta barik geratzen da. Prezioetan gora egin dugu, errentagarritasuna irabazi dugu. Ilusioa bakarri falta da, nire ustez, Idiazabal gazta egiten mundu honetan jentea inkorporatzeko. Beste, baliabide guztiak adauzkagu eta antolaketa maila desberdinak diseinatzen baitugu, inoiz euki ditugun baldintzarik hoberenak dauzkagu. Hori ez da nik asmatutako, inoiz hartzaiok inoiz euki ditugun baldintza hoberenak hori entzunion Jakoba Errekondori, niretzat beste guru bat, orain dela urte asko ezagutu nuen Austriarako bidai baten, eta berak bidai hartan ireki zidan ere begira da. Inoiz ez dituko gaur egun ditugun baldintzak sektore honetan inkorporatu izateko. Ilusioa behar da. Eta gaur, Hartzai-Gaztako asamblean, kontrapuntu moduan, ekisolarrak egon dira gazta energi proiektua azaltzen. Ez da egon galdera bakar bat, ez. Ez dakit. Danon ardura da, ez? Energia kontuetan eta teilatu bat daukagun danon ardura da, zego zer ikie, nire ustez. Ez da erreza. Bale, gero tertulia, bale, eskerrik asko. Oin bai, entzuten da? Nik uste dut ezagutzen garela gehienak. Pekatua izaten da normalian larriko teknikotik jotzia. Zaiatuna oso grafiko itxia kontua. Eta zuzenean niretzako ulertzeko basogintzak ze etorkizun maila dauken, landagunean ero ez. Gauza garrantzitsua da kontestu historiko baten jartzea. Eta normalean bastante pesimista izaten az, Feliz. Orduen hor, gero azalduko ditut ustiaketan inguruko kontu batzuk, eta ez da. Aipatzea bai, euskeraz izan ditugula hitz pilo bat, eta hor Jakobakin bebiltzen gare bueltaka batzuk berreskuratzen eta estatzuk ez. Eta hor, errepikatuko ditut hitz batzuk, eta hor dauzkozue oinarrizko definizio batzuk basogintza, edo euskal basogintza ulertzeko, ez? Euskal ero Europakoa.
txarak zer diezen, eta askotan txara hitza deitzu izen dutza olako baso bati ez dana produktiboa, ero zuagura bakarrik atatzen zena, eta txara bere horretan diez, a ber, puntua, epa. Hala, madre. A ber. Vale. Txaradiez, kirtenetik moztu izan dizen arbolak, kasurik ohikoena izan alda atxetan ikusten dugun paguak, kirtenetik moztu izan diez 20 berriz, mendietan, eta kirten horretatik urtetak jakoz beste adar gazte batzuk, bere denporan arbola bilakatzen dira, arbola itxura hartzen da benak, ez? Zentzu hortan, mendik eta garagartzara daukogun, eskerrezkoin dauzkogun artadibisek txaradisa didez, udalatxeko magal geixena txaradisa didez. Bestia oso ohikoa dena, eskumetan ikusten dena, lepatutakoak, ero pagomotzak, ero artemotzak. Eta oso garrantzitsuak izan dizenak, Euskal Herri mailan egondan basogintzan zelaitzeko garapenian. 16. mendeko testu ingles baten goraipatzen zen ja, Euskal Herri mailan emuten zen ustiaketa eredua, kasu hartan aritz motzen ustiaketekin, aritz mogarrotuak edo lepatuak izena ezberdinak daukena. Ahazturan geratu diez, alturan kimatutako arbolak. Askotan, prados arboreos bezala, ez? Leixarrak kimaketan ziren, eta bueno, hor interpretazio desberdina da, baina iraila inguruan kimatzen ziren, gamaran beharrak haren gainen zabaltzeko, beharra bukatzen zanean, behar zikua bukatzen zanean, gero leixar ostosikuak emoten jakoan, eta hor beste ikerlari batea, saunokiko zula, Nerea Mandalunizekin, askotan ibili zen gara hitz egiten, ardixen baskarako adibidez. Bai. Arixei. Bai, hor badaz metodologia batzuk, eta kuriosua da, ikuspuntu historiko batetik, adibidez oin martxan dau proiektu europar bat, da biena bai txaren, bai arbola lepatuen eta arbola kimatuen inguruko biodibertsitate balixuak aztertzen. Ze horren inguruan be, egonda zela ditzeko ekosistema rural, ero nitxo rural berezi batzuk, eta eukida hori horren garrantzia, eta horrek desagartu indianak. Vale. Hemen ikusi osua hasieran eukibola zela ditzeko arazo tekniko batzuk, hau hemen goizan da, Andramari inguruak diez, hau azkenengo argazkixe da, 2024koa, baina Araba mailan badaukogu oso erregalo puritz bat. Eta da, 1922an hegazkinez atatako argazkixak. Ostien, dauko 1946koak, 1956koak, eta holan praktikamente gordaino. 1922an, Andramari inguruan ez daun pinu bakar bat bez. Gaztainak ikusten ziren ondio, gaztaina isak, ikusten ziren aretsmotxak, eta gainotzekoa ziren erosoluak, hau da, gari ekoizpenerako, ero olo, ero garagar ekoizpenerako, linua asko itzen zela Aramaixon, eta gauza gutxi gehiago, larre gutxi, eta abeltzantza be bastante mugatuta. Abeltzantza bere horretan. Gaur egungo panoramaen kanbio da hau da internazionalki indar hartzen dabilen plataforma bat, eta, bueno, kuriosia baden badako ikusteko, aldaketak eta ikusteko oso erabilterreza da. Ez da ikusten oso txiki geratu da hor, baina Global Forestry Watch, da? Eta da GFW jarrita bilatzailean aurkituko zuen. Eta horra gertzen dena da, gorriz galdudan baso azalera hemen inguruan, Euskal Herriko Isuralde Atlantiar inguru horretan, azken hamarkadan urdinez irabazi dana. Hau da, oso dinamikoa izan da, azkenengo hamarkada hau. Bai? Eta hori oso garrantzitsua da, pixkat ulertzeko, ez? Zer eskatu aldutzen basogintzari, baso ekosistemei, ero kudeaketa horren ingurukoak. 3 epe orokor, eta generalizazio da, eta horrek arriskua dakar, baina 3 aro orokor jarri ditugu gure basuetan, bata 19. mende aurretik, inkluso prehistoriatik. Hemen ez diegon baso itxiak
danien sekula, bai? Prehistorian, edo zelabait pertsonok nagusitu arte, edo neolito arte, ugaztu oso ondixaka zelako, zen uro, behi zelaitzeko basatixak, zen bestelako onguladu handi batzuk. Neolitikoa sartzen denean, pertsonak hasten gara erretzen eta hartzantzan sartzen gare buru belarri, eta ja pixka bat 19. mendera urratzen goietzela, eta populazioak biztanleriak gora itzen dabela, hasten gara oso basogintza intentsibo batekin. Badau historialariak, Santana edo Alberto esan dago, Pagomotzen eta Aretxmotzen inguruan hilaben ikerketak inditzun beste tipo baten ikuspuntutik, basogintza jasangarria deitzen jakon, mendetan mantendu zalako ekoizpen maila, baina realitatea da 19. mendera iritsi ginela, eta hemen oso baso gutxi, edo behintzat eremu zuhaiztu gutxi geratzen zala. Hor bedago eztabaida bat ez, zer da baso bat eta zer da landaketa. 19. mendian zazen baso gehienak landatuak ziren, bai. Aritzak landatu itzen ziren, paguak landatu itzen ziren, eta ero zaindu itzen ziren, olako forma bitxisak lortzeko untzioletarako, edo paguen kasuan txondorrak egiteko, ez. Ze gertatzen da 19. mendian, zati jartzen dugu 19. mendian muga hori. Alde batetik, biztanleriak estanda itzen dau, atzetik egon dizen baldintzako betziagatik, industrializazioa, eta emigrazio pilo badaz, gerra pilo badaz. Eta gerra horren ondorioz ematen diez desamortizazio edo salmenta brutalak. Publikoa izen dan lurrak, pribatua bilakatzen da. Eta pribatua bilakatzelako orduan, kaosa. Basuak endu itzen diez, edo azten gara beste zelaitzeko eraldaketa batzukin. 20. mende hasiera heltzen gara olako piurakin. Eskumetan dau lastur, eta eskerrekua da, zela behitxe zen da horrek diez, kobaundi, ez? Kobaundi zen da, aitzulo hori da. Aitzulo arantzesuko inguruak gabitzitza egiten, araotz eta arantzesuko inguruak. Hor ez da basorik. Dana da otia, dana da zela behitxeko mendiko larriak, noizien zua mute jakona belarra urten daixen, eta alzan moduan aprobetxatzen zena. Hori 20. mendeko argazkiak, eta hemen be antzera izango litzak. Parera, emoten da beste prozesu baten abia puntua. Globalizazioa eta abiatzen da 19. mendian mugimendu demografiko horren ondorioz, azten gara jasotzen gauzak urrindik, jentia mugitzen handik eta hemendik, eta horrekin batera etortzen diez espezie exotikoak, gaitzak. 20. mende hasieran, bi espeziek nagusikin zaben debakle, 3. Sumarra kontatzen baldin badago. Alde batetik egon zen aritzan zurina, bere baitan gainditu zana, gaztainonduak bi gaitz jaso zituen bata bestean ostian, tinta eta txankrua, eta debakle bat izan zen, eta baserri munduan dako kriston ostizia. Eta 3. izan zen, aipatutako Sumarren grafiosisa, abia puntua mendea ziren izan zela, baina benetako jipoia 70. margarren, 60. marka bueltan emoten dana. Gaztainak ze garrantzi euki izan dauen gure inguruan, ahaztuen jako. Badaz, herri txiki batzutan ondio itxura batzuk, edo itxen da zelabaitzeko aitortza txiki bat, baina Asturiasa, Galiziara, Leon iparraldera joten baldin bagara, eta ikusten baldin badago han ondio zelako pixua dauken, gogoan hartu beharko gogoen hemen ze pixu euki zauen bere gunean gaztainak. Eta 20. mendiakin be, azten da, Arandei hartzatarrek sartutako egungo adierazlerik handizena, da, intxiniz pinua. Hor ikusten duzuena da, zelan igotzen doien intxiniz pinua salera erkidegoan, eta igoerarik handizena 60. hamarkadan hasten da, 4. fase horretan. Ez naz geratuko hemen aztertzen, badau tesi doktoral bat Mario Mitxailek idatzitxakua intxiniz pinuan historian zehar, baina oso esanguratsua da, zelan zabaltzen den, noiz zabaltzen den, eta nork zabaltzen den adieraztea. Askotan aipatzen da, zelan
baserri lagundu izen dutzela asko, eta abar, eta bai, badaz numero batzuk, baserri jakin batzutan, telatu itxeko, ero zela itxeko inbertsio txiki batzuk itzen lagundu izan dena, baina nagusiki jabetza handixak profitatu diez zela itxeko intxinio izkinuana, eta hori be argi geratu behar jako. Azkenengo urtietan, gaitza desberdina diezela, eta beste dinamika batzuk medio, bajara oso handixe da bilen muten. Eta 2.000 hektarea gutxi hau daz gaur-gaurkoz, maksimotik abiatzen baldin bagara diferentziatzen. Hemen animazio bat zauen, eta horren baitan badau beste igoera nabarmen bat, abandonuakin, ero guztiak eta faltakin lotu izan dena, dela baso misto atlantikoa ditzen jakon hori. Basikoki esan gehiago diez, hemen inguruko ekosistema naturalen etapetariko bat. Arizti atentzeiko horuntz, kasu gehienetan, pagadi batzutara beste batzutan. Berbaitzen gaitzenean, beste hitzaldi batzutan, beste leku batzutan inflexioaz hitz egiten dugu. Gaitzak benetan suposatu dugu terremoto bat, jabetza asko desmotibau India, gogo eta inda espezieagatik, ereduagatik, eta hor kokatu ginen gu, errezetik eta tantaitik, gogo eta hortan egon zen, eta tantai sortzera eman gehitxon. Horrena gutxitze egin got, baina ikusten dugu bai landa gunean, ero onaldan eredu aldaketen, antolatzeko eredu aldaketen behar horretan kokatzen dela, be bai. Naiz eta aitortza itzen dugun be bai, bere horretan baso larrei daukogula gure bagau elikadura buru jabetza lantzi, ez da muten. Gaur-gaurkoz daukogun azalerakien, gaur-gaurkoz kontsumitzen duguna bintzateko izteko, guri. Datu pesimistak, hau da, debagoienan egon dizen ustiategi kopuruen evoluzioa 1989tik 2020 arte. Geroz eta gutxi hau, galera urtetik urtera brutala da, eta geroz eta edadura handixa bat behar izaten da ekoizpena bideratzeko. Gerolako, ez da delako, nik galdera presnauken ez da hor, baina ustiategi, lehen sektoreko ustiategisak, basogintza bertan sartuta, zelabaitz, aurrera atara aldauen bakarrak diez, oso mixtuak diezenak, danetik itxen da benak, ero abeltzantzan eta zenak. Zango nauke gaztagintza, eta aparte itxita maazti gintza, bai txakolinera, ero bai Arabar Rioxan ardogintzara dedikatzen diezenak. Gaur egun, debagoienera begiratuta, eta ingurura begitzen duguna, gehixena diez basuak, de masa, 25.000 hektaratik gora, eta gero larriak, hau da, abeltzantzan eta basogintzan zentratzen gare. Nabarmentzekoa da, oso, zelabaitz, zango nauke, ekoizpen baratze eta negutegiak oso txikina diezela. Eta nahiz da, basogintza hitz egitea toketan jaten, bere horretan, beste, egunerokotasunean jaten dugun gehixena, egunero eskaz gaztaile jaten, edo eskaz bilotxa jaten, gaz jaten barazkisak. Eta barazki horren ekoizpenean dau, zelaitzeko lehen sektorean inguruko eztabaida nagusizena bintzat gure nire ikuspuntu pertsonaletik. Hau da, zikpaka 2023koa. Ez da 2023ko zikpaka, euki badauketela, baina da 2023koa. Gero, ustiategiei begira, eta basogintzan zentrabaz berriro, gaitz egiten, eta hemen be proiektu ero aldera desberdina da, baina, jabetzak diez fragmentatuak eta oso txikinak. Eta basuak diez, danetik. Hau hemen adibide bat erabiltzen duguna tantairako, ni zeneike arrasate inguruan jabe bost txatalena, eta baten euki hartadi bat udalatxeko magalien, beste baten daukou gaixo dauen pinudi bat, beste baten 2017an botasan sailo bat, eta hor bertan bera itxizana, eta bar, ez. Eta hori kudeatzeko oso zaila da ikuspuntu individual batetik. Edo nola dela, hautatzen dugun eredua. Zentzu hartan, jabetza hau, behiratu gehinke gurera, baina Europara behiratzen badin badago,
da exactamente berdina Europa osoan zehar. Aldatzen diez eskalak, goiez estremo batera Galizian, non batazbesteko jabetza dan oso txikina, osea, infernalmente txikina, bajatzen da 0,5 hektareara, lako zer, batazbestekoa. Ero, jaten baldin bagara Finlandia ero Suedera, jabetza horrek batazbestekoa gaititz egiten 10 hektareako sailak batazbeste. Baina arasuak kontzeptualki berdinak. Hori baso jabean ikuspuntutik, baina eske jendartean ikuspuntutik be, baso gintzara, ero baso ekosistemei begiratzera jartzen garenean, niretzako ikerketa honek oso garbi adierazten dau errealitate bat, egunerokotasuna ikusten duguna. Jendarteei galdetuzkero, ze espero daubien baso batetik, ero baso ekosistema batetik, bere horretan enplegua, egurra, zura edo eiza azkenengo postuen daz. Eta hau Europa mailan errepikatzen den kontua da. Eta hau lotu beharra dago diru laguntzekin, edo proiektuekin, edo diru publikoa nora dedikatzen dugu. Diru publikoa dedikatzen baldin badago, basoak kudeatzera, ulertzen da publikoaren eskaera nagusietarera bideratu beharko litzakela, bebai. Eta hori batzutan baso jabe bezala ez dugu ondo ulertzen. Gure dago lortzia zura, gure dago lortzia egurra, orduen hor, badau elkar ulertzeko behar bat. Eta etorkizunera begira. Bueno, guk gogoeta inizen dugunean, bai errezetik, eta pertsonalki be bai, gaur egun dakuguna hor gorriz agertzen dena diez intxiniz pinuak. Geratzen diezen intxiniz pinu zailak. Ondio, 5 minutu, sobran. Ondio 70.000 bat hektarea esplotable da, intxiniz pinuena, aldatuko diezela beste zerbaitetara. Eta orduen baso jabe horreik, jarri beharko diez tesitura baten, esaten, nik urrengo urratxa norantz emangot. Bilatzen duguna da, proposatzen duguna, lortzen duguna, bai akademiatik eta bai kudeatzaile bezala da, eredu integradore bat bilatzea, kudeaketa eredu bat, eta hori bermatzen da, estaldura jarraia, izena dauken kudeaketa familia batekin, edo naturatik hurbilakoa den basogintza bezala bezagutzen dena. Hemen ez dakit oso ondo ulertuko da, baina bere horretan, oinarte ezagutu duguna izan da pinuak landatu, zaindu, kontrolatu prozesu naturalak, ero suprimiru prozesu naturalak pinua bere horretan heldu eixen ahalik eta azkarren eta ahalik eta handixen bere turnon arte eta orduen moztu eta berriro hasi. Zer gertatzen da, horrek atzetik ekarri itxura gaur egunean beste erronka batzuk. Aniztasun genetiko txikia aukitzerako orduan, edozein gaixotasun, edozein mehatxun aurrian porrotitzen daue. Basotik, edo basoan lanien gerozta gutxi hau gazenez, prozesu natural horreik suprimitzeko subkontratatu itzen dugu. Hau da, esplotazioa bera askoz be garestixagoa da. Eta gainera zelan jendartiak orokorrean eta ulertzen dugu naturan zaintzarako edo jasangarritasunerako beste aniztasun edo beste prozesu batzuk bermatu behar ditugun, estatus bat intentsifikazio estrategia horreik. Zelabaitz, aldaketa masiboen aurrian egokitzapenak behar ditugu, eta baditugu adibide bi oso onak hemen bertan, Europa mailan oso ondo muten dizenak. Hemen bertan, aditzekin daukogu oso adibide politz bat, transizio muga baten gaz, eta guztira 5 bat espezie kerkuz, aritzen familizakoa dauzkau. Nahaztu itzen dizenak uren artean, eta daukienak, adibidez, mendiko aritzen kasuan, kerkuz petrean kasuan, oso aldagai, edo ezaugarri garrantzitsuak, oso aldagai onak, larrialdi klimatikoan aurrian, egokitzapen hori azkarra emutia ahalbidetzen dut seguret esan honekin. Mendiko pinuak aguantatzen dago oso ondo udako zikutia. Mendiko aritzak, barkatu. Ibarreko aritzak ez. Eta zelan berez dauzkagun eta berez dazen hibridazioak aldaketa hori emuten den enean, mendiko aritz hori nagusitzen joango da.
Gaur bertan, TFG baterako bukatzen ibili gare azterketa bat, mendiko aritzen distribuzio modelua eguneratzen, eta ikusi dugu, adibidez, zabaltzen dela, bere horretan uste ginen zabaltzen zela hemen bakarrik, eta modelizazio hori, distribuzio modelo hori bukatzerako orduan gabitzen ikusten, askoz be kostara dauela. Esaten, edo aurreko modeluak esasen eguneratuta, edo dabilela emuten ja adaptazio bat, eta kostaldera gehiago urratzen dena. Leixarran kasuan gaitz exotiko bat azaltzen da, eta leixarrak dauken aniztasun genetikoa esker, ez dela izen landatua, ez dela eduki prozesu natural horreik hain suprimiruta sumarran kasuan kontrajarritza, bere aniztasun genetikoatik ja azaldu diez oso gaitz larri bati frente itzen dutzen baria resistentiak. Zentzu hortan, tantaitik eta errezetik, basogintza ereduan zentratu diskursua eta hori promozionatzen eta pedagogia itzen jarraitzen dugu, adierazlerik handizena da, iaz aurkeztu ginen Prosilba basogintzari buruzko manuala, eta berriro, eta hau ja, zengo da guztatu dela diapositibatik kontzeptu lana, bilatzea dela integrazioa. Eta oso zerikusi handia dauke paisajean ikuspuntu zelaitzeko holistiko batetik. Askotan entzuten dugu, eta 80. hamarkadan abiatu zen ideologia bat zen paisaia banatzia ekoizpenera eta babesera, zauzena. Euken boske protektor delako eremuat, nun etzan itzen ezer, eta euken boske produktibo bat nun intentsifikatu itzen zen. Hori gero ez da gehiago baztertzen da idea da, ze suposatzen dagoena da, de facto, ekoizpenera bideratzen diezen lur horrek denboran galtzia. Gero ez da zailagoa da, hor ekoiztia. Triadan kontzeptua, hau da, ekoizpenera iztia, askok gaur egun defendatzen daue, zela ditxeko trantsizio prozesu bat bezala, baina akademiako gehixengua integrazioan eta erabilera anitzan multifuntzionalidade horretan kokatzen da. Nun lehenago aipatutako basogintza eredua nagusitzen da. Hora beste artikulu bat, nun integrazio hori oso garbi adierazi izan, eta bai betiko moduan jarraituta lortu aldugu zura, zuntzak, biomasa hori ekoiztia oso altu, intentsiboan, eukaliptuen kasua da zelaiteko eredu gehixen errepikatzen dena, baina eske eredu esain intentsio batzukin ekoiztu aldugu zura maila baju baten, ados, volumenian, baina askoz bestelako zerbitzu batzuk, edo bestelako behar batzuk, izan aldi esena bianistasuna, edo izan aldian aixieldereko erabilerak, hobeto erabiliaz. Industria izaten da hemen pega gehixen jartzen dituna, zalantza barik, eta padezi duten dugu, eta zentrauta ezi izan diez, egun urtez, koniferoak eta batez behin txinispinua transformatzen. Eta hemen erabiltzen dugu zela diteko adibide bat. Oindala 20 urte inork etzauen hitz egiten laminatuaz. Etzan eraikitzen apenas biga laminatuekin. Gaur egun estandarra da. Eta gaur egun daukagu egoin bat, da bilena aztertzen nola pagoa eta intxinisa batera erabili bigak iteko. Hori pentsa ezin esan. 20 urtetan bakarrik. 20 urtetan basuak ez dutzen mund denporia, ez da turno hori kaskarrena betetzeko. Beraz, industria da egokitu beharra daukena basogintza eredu berrizetara, edo basuak emungo dagoen produktu berritzara eta ez alderantziz. Eta sentsazioa edo realitatea gaur gaurkoz industriak markatzen dauela basogintza nola egin behar da. Hau kudeatzeko, zela kudeatzeko sortu gauen tantai, eta oso ondo egin proiektua da. Datu eguneratua diez honek, guztira 121 bazkide erabiltzaile da eredu honetan, eredu berri honetan basuak kudeatzen, eta guztira 1000 hektaratik gora ja diez pribatuak kudeatzen ditugunak. Zeharka eta udal desberdinei lagunduta, 1000 hektare horre bilakatzen diez 2000, 3000 nahi beste. Eta hor jarraitzen dugu. Horraino.
galderak zuzenean, ero antolatzaileak, ontsen goitxo galderak, gero, bai. Irak krisi egiten berdin zuzuri, esan duzu ez zara optimista, baina eta gartasun bat guriek. Bueno, a ver, milak... Dute optimista puntu bat izatera, ez edo? Bai, asterisko. Asteriskoa tantai bera oso optimista gale, zelan da bilen. Ondio beharko ditugu laguntzak eta beharko ditugu inertzia, zelako inertzia hori bermatzeko urte batzuk. Baina pesimista izateko arrazoia da, zen 1000 hektaretaz gabitz, 25.000 dia debagoienean bakarrik. Gure 1000 hektare horrek doiet, aiaraldeatek ikasi eta oihartzunen arte. Kudeatzeko oso zailak diaz. Eta lehengo fruituak emuten dabitz, zela itxeko ekoizpen maila altu baten egoteko ondio urte pila falta dira. Apustua bezalako izan behar da. Eta detaietan sartu barik, ze beste ez da batzutan sartuko gineake, gaurkoz geruza politikoa ez da prest aldaketa honetarako. Ez da nahi. Oso konfliktiboa itxajako eta hola dabil operatzen. Hau erkidego mailan. Europa mailan movimentua desberdina da. Eta Europa mailatik etorriko da aldaketa hau bai ala bai, modu baten edo bestean. Ez da behierak. Zela erreakzionatuko dauen jabetzak ikusteke. 30.000 jabe daude Bizkaian bakarrik. Jabetza. 100 bazkide besterik ez dauzkagu. Orduan da prudentzia jokatu beharra da, hau haindik proiektu txiki bada, tantai. Ojala replikak sortzia. Hori izango litzake adierazlerik onena. Eta bai, bere horretan diseinatu eskalatu zanean, 2030 eskalatu zanean, hola dau diseinatu eta eza replikak sortu ahal izateko. Orduan, optimismoa bai, baina zentzu baten. Hemen gauzak asko aldatu behar dira. Oso jendarte rekalzitrantia gara eta bilurra gauza berrixei eta kostabitxe jako aldatzea. Eiparri dinamika. Eiparri kudeatzen joan gara kooperazio proiektu bitartez, sartute dauz Eiparri dinamikan, da Europar Osmien antolatzen da dinamika bat, aurreikuskako urtetarako dinamika. Nire komitatu nore eta parte honaz geretzen egon nintzen Lisboa, Lituanian egon nintzen, eta nire izan da postu urte den aurreiz. Eta 2008 dago ere izan nik uste eta Estonian, komidototen egon ezin izan egon, nire iztaldeko batzai, eta adi dinamika horretan, Europar Batasunen egide, urren urterako diru asko deikoko da silvopastoralismo. Zerritu horrekin detosun, zerritu detosun. Bai, a ber, oin 15 beteko dira, egon zan bagaz proiektu baten bueltan, Smurf izeneko proiektu bat, Horizon bat, dela jabetza pribatuetan, nola inkudaketa bat eratua, jabetza pribatuak eta basogintza eredu aldaketa. Eta hor aipatu zian silvopastoralismoan inguruko gogoeta ondixak. Bere horretan da basogintza eredurik zailena, zalantza barik, ze nahi baldin bada, beti nahi baldin bada integratu zur ekoizpena eta abeltzantza. Ze gauza batzutelako ez dira kompatibliak. Baina nahi baldin bada kompatibilizau beste karbonometaketa, ero bestelako zelaitzeko zerbitzu batzuen ekoizpena, bai dau. Eta bere horretan dinamika bada. Eta silvopastoralismoa hemen praktikatu da beti. Ez dago... Silvopastoralismoa. Abeltzantza eta basogintza batera. Zera baita esan da, silvopastoralismoan eredu bat izan alda hemen Aramaixon bertan, Zorgin zubi gaineko Aristisa. Aritz motzak, bere gunean ondo ulertu izan dagoenako erungo zian, ero bai txarrixak, ero bai
desa boiera detzet jako gaztelaniaz, diez, leku batzuk nunen ematen zian ibisak, behizak eta bar deskantzatzera itzaletan, eta aprobetsatzen zen mosteko adar batzuk eta horre jaten emuteko, edo eskurre jateko. Erabilera kombina ba. De hecho, pagomotzen eta aritzmotzen jatorria silvopastoralismo horretan kokatu leike. Ze txarak ikusi ditugu hasieran, eta horrein txesan moztu betik. Zer gertatzen da, hor, ganaua sartu ezkero, kimu berri horrek ganaua jaten ditu. Bueno, 12. mende bueltan, azten da, mosketa hori 2 metrora eramaten. Zertako, ganaduak ez kimu berri horrek ez jateko. Eta horrek adierazten da, eta ze edadura auki dagoen, pagomotzen sailak, diez horren adierazle. Edadura handiko erabilera izan da. Gaur-gaurko oso zaila da, kombinatzea, azteko, nahi baldin mozu pagomotz baten, enoritz motz baten produktiboa izateko, behar da, alturako langile bat. Eta moztu behar duzu zuegorra modu jakin baten, trebatutakoa izan behar da. Esan da, motoserrista altura bat. Ordua gutxi gara, ordainu beharko litzake, 80 euro, ordaintzen diez, 40 euro ordua. Hori ekonomikoki ez da izango biderarri sekula. Zote, joan zuek egon zitzen, oinati aldien bebai live transmotxos baten bueltan, prozesadorakin, baina... Eremu oso txiki baten eta gaur-gaurkoz hori oso zaila da. Eta lehenago aipatu duten proiektu Europar hori dabilena begira, biodeanistasunan zer egin dauken, hori oso horretxa ulertzeko. Goin sartzen gara pagadi baten, pagomotz zail baten, Santikurtza azpiko zailen adibidez, eta ikusten dugu dana hilun, urte osoan. Baina hori ez da nolan. Hori lehenago oso zabalik zauen, oso uarte txiki batzuk ziren pago bakoitzak, eta belarra zaben azpixan, eta zauen horbelik. Eta horrek eragin dau, lurreko zelabaitzeko sistema hori bionistasun ikuspuntu batetik asko aldatzea, ikeragarri. De hecho, galdu ditugu belarkara pilo bat, ornodun pilo bat, ez delako berdin kudeatu. Ez delako erabilera tradizional hori mantendu. Berdin horbela batziakin, horbela laukatu koletan badau, bat urtero biltzen dena batzen, horbela. Eta horbela batzialen hau praktika habituala zen, azpixak itxeko eta gara. Horbela batuta lurra bizara geratzen da. Beste belarkara batzuk agertzen dira, beste intsektu batzuk. Orduan, gaur egun horbela batzia produktiboki zuek azpixak itxeko, pues ez. Ez, zin da. Ikusten da behar da, zaila askotan, bazen gurutik, ere ezberdin eta doizela zailak, eta bibelize botatzen txuenean eta banatzen dagoenean orko bat ekin da. Zure ez da bizten hori banatzen dagoen. Luzail horrek bizitxu dira. Orduan, aldagarrik egitasunagak eta ez da nazioiztamen jagatik, bizkalu dira besortzen dena, boom bat dago. Erdi opari, eundaka hektarea da bizateatzen da anexon bertan. Posible izango litzake, zer ezen dut gainezun dut edo bat, elkarte sozial batzuk sortzia lur horrek kudeatzeko, azkenean, inok izpeitu kudeatzen, baina komuna horrek, uste dut horrek azpeitxi goi berdera, Europa talde mazkortu dauna, luzain horrek hartu eta kooperatiba eredu bat edo, kudeak eta zeintza bat emateko eta bizkantxo bat, ikuspegi joan egin dut. Gertatu bidana da, paso batzuk, ui botatzen da ezpin gure talde edo hemendik gutxire, bandan nagoia esoko geratu du eskutik pili hori, usteltzen, eta bidietan eta esku bat kasu asko. Hemen daukogu, eta adibidea jartzearen, eta gu daukogu WhatsApp talde bat dana, salgai jartzen dizen basuak difunditzeko, patronan bat azaltzen da. Azte hontako kontua da, 400 hektareako sail bat dau Aramaixon. Udalari gonbita hori erosteko orduen
Horren aurrian sortu da, Gipuzkoa mailan, Basotik Fundazioan kontua doi hortik. Beste ideologia batekin, beste kudaketa eredu batekin, eta bar. Eta gero badaz, plataforma pilo bada sortan dabiltzenak. Gertukoena kuku baso izan lehike, Bergaran bertan, baina baso biziak plataforma barruan elkarte pilo badaz. Tandaiko bazkide diez buruz nabil eta 3 elkarte bai. Ostozabal elkartea Berritxun, basoz eta kuku baso bera. Bai lagapen kontratuen bitxartez eta bai erosketan bitxartez, bai. Eta gero, Oñatiko udalak, ez dakiz zelan bukatu zaben, supongo idazkaritxak eningo zabela topo. Abiatu zaben prozedura bat, abandonuan kontzeptu hori oso kritikagarri dela, baina erabilitza espropiatzeko. Espada ekoizten, fuera. Orduan, hori gainera egin zen 2 bidetik, bat baso sailen ikuspuntutik, eta bestia nekazaritza lurren ikuspuntutik. Ze, karo, gero horbe bai dau beste joku bat, eta erabileran kontua. Zu zelai bat, bertan bera izten baldin bada, eta basotzen hasten baldin bada, hori ondio nekazal lurra da. Eta bilakatzen da baso eremua, zikpakan revisoriai, sopunta jarte jakonean, zenta esto forestal. Venga, pasa de prado arbustibo a forestal. Eta behin hori eman dela, itzulera, garai baten oso zaila esan, gaur egun badaolako beste berpiste bat abeltzen zena, eta lan gero ez tarresa bada, zorionez, baina horbe badao. Orduan hor joku horretan bezartzen diz horrek lurrek. Baina bestela da, se espropia. Esto mentalidade ez dula ondatu, eta ez dula ondatuko. Oso garbi daku airia eta ura danona dala. Zen izan beharko, ura danona da eta testengatzen da, eta airia bai. Eta lurra ben danona izan dira zen. Oso idilikoa da, baina askotan oso goizta gara. Eta nik ezaten horrek bat lur zailik ez dagotena, ez dago zail. Baina esan gura, gu lurra lehen danona zen. Eta nola bakoitzak diaren bizimodu eterateko, zatitxuk naben. Nidian naben ardixak, edo garbixak, edo zagitzeko, zatitxu zan, eta probez egiten naben. Baina gaur egun, geixenok ez dago lor horren diare. Geixenok egiten duen administrazioan, Oluman, edo Fagorren, edo ez dakit du. Baina jarraketan dugu terren horrek egiten. Eta guri dira, personal eta eskubidea dago. Baina, pitzi bat izan beharko gineake, generosorik izan. Bueno, nik bere garaixan, nire familixan, jasko da bendago, bigarra aukalako jateko, eta gaur ez dago bigarra. Orduan nola honek, bolka biharkonak edo, bigarra da horrein izan. Bai, doaitzan, bueno, hau Salaberriko Aristixa da adibide bat, doaitzan emutea ez da bape ohikoa, beti salmentan kontua da, hemen inguruko beste udal baten aholkulari ibili gare lur sail oso handi bat erosteko parke natural baten barruan, eta jabiak basakixen ez daukela ezer, eta apretábamos que ni Elon Musk. Osea, dirua, saldu nahi zauen sail bat, ez da dela balixo ezertako, diru pilo bategatik. Hori da beste kontzeptu bat, Zaila ez da konstienti izatea bakarrik ez dugula bihar, baizik eta da, badazpada eta bihar aldatzen diru gehiago, eta administrazioa baldin bada ondi eta diru gehiago eskatuko zat. Eta Río Revuelto, ganancia de pescadores. Dau beste fenomeno bat ikusiko agoela zelan bukatzen dan, baina baso jabe handi asko gabitz ikusten goraka eta batzuk ezain urrutikoak. Eta lortuenak eta hori, jende asko, hirugarren generazioa erentzian jaso dabenak ez dakizena nundaren ugarri zape, adibide lur da guzti saltze, eta ida jente bat lehenko zerraide zertadiena, baina ikaragarrizko lur zailekin nintzen. Eta asko errizkoa, Bizkaiko adibide klasikoa izaten da Atutxatarren kasua. Diez gaur-gaurkoz, Bizkaiko baso jaberik handixenak. Etorki zerreixako... Asko
mugarri izango dauzken, eta badago ondio jentia ezautzen da bena ingurua, eta da biztena laguntzen dauna, baina zenbat eta zenbat zautzen da lur da guzti. Ondo ez da zuiztika bat, industria kimikuek bere ingurua zuritzeko esan dago, edo legedia betetzeko lursailak, basuak alokatu itxen ditxue, zigilu berde balotzen. Eta ondo bezak trampa bat. Zertan posible kimiko batek, enpresa kimiko batek, sortzen dagoelako, ez da gizten bat dioksina, kaka sortzen dagoelako, errenta bazten ditxu, arrabaian kasu bat dakeni, hori da eratu ditxuna, errenta baten, eta papel horrekin, berak demostratzen da, ozono kapia edo etorkizunea begira, berak laguntzen da diela, ez da, absurda. Eta horrek ekatzen da, lurjabe askolako industri o forestaleta horako jokutan da, lursailak hartzen ditxue, eta superfizio horrek edo alkilatzen ditxue, presio ez da gizalako bat, Hori Europako politikak erotutako gauzkan talde bat. Europako industria horreko, Europako politikak gaureko zelan horako gauza bat bultzatzen jarriko aldo. Eta genen uste bat gara, gaztero pokertzen dara batzaleta edo ezak nuen. Duki nazional hori gutxi, hori da. Eta gero horri tiraka beste fenomeno bat, ez dakidan kontestu ero ez, baina da, holako Europak sartutako legedien kontura eta regulazioen kontura eta zerreki behar dozun, kesi EUDR, kesi karbono zertifikazioak eta barra dizenak, gaur-gaurkoz edozein dala forua gehien errepikatzen den. Europa mailan basogintzan errepikatzen diez bi keja nagusi. Bata da, onguladuen kontua, eta bestia da, onguladuez, oreinak eta orkatzak sortzen dituzten kaltiak, hemen dala derrisa, konparauta Frantziatik, Inglaterran, Alemanian jasotzen ditugun informiana, eta bestia da sobreregulazioa. Sobreregulazioa da, oin lehen aipatu duten Romako konferentzia horretan, baso jabe txikien inguruko horretan, hitz egin zauen Europar Batasuneko teknikari batek berak, eta diapositibo bat, goitxibera lerruak, legiak, esaten, inbardot ekintza hau. Eta okibidot kontutan hau. Ez bat okitzen kontutan ez dakiz zer lege, itxen dut hau. Eta ekintza txiki batekin, landaketa batekin, ekibizitzun kontutan ez dakizien hogei regulazioa da ezberdin. Eta sobreregulazio horren baitan, eta igual, baso zeinak jango hau inopaino beto, galduta, jabiak, 40 urtean behin, pinudi bat mozten dauen jabiak ez daki nuzartzen den, baso zeinak askotan besta, da imposible. Gaur-gaurko ez dauen kaosa da kristona zentzu berta. Baso gintzan bebai, se suposatzen da nekazaritzen dela, tres cortes lo mismo abentzen. Bai, zuetzen deneko. Bueno, atxaldeon. Da bukaerakoa beti motxen egin behar duna, eta ez da nire habilidea handina, baina, bueno, saiatuko naiz. Bueno, ze gaizki da, mena? Bueno, igual da. Vale. Bueno, ni saiatu naiz pixkat landa herrien inguruko azterketa orokor bat egiten, eta gero positiboan bukatzeko, pixkat Orexako esperientzia azalduko izuet. Bueno, ni Orexako alkate izan du naiz 11 urtez, gaur egun Orexan 3 kooperatiba dauzkagu, bat hartzantza eta gaztagintza Oiantxik izenekoa, 91. urtean sortua, beste Orexako energia kooperatiba, 2021 batean sortua, eta 3. ostatuak kudeatzeko bainari geha sortzen, ez? Eta bizkat, nire figura da, bizkat kooperatiba hien koordinazioa edo, ez? Eta, hortik, bizkat bat landa garapenean banabil, orduan, bizkat hortik, bizkat zerbait orokorra egin positiboan bukatzeko, ez? Askotan, landa herriak zer dian, askotan enkasilatu gaituztelako, ez, nolabait. Nun enkasilatu gaituzte? Normalean herri txikiak, baliabide eskasak, arazoak bakarri, mugitzeko arazoak, zerbitzuak emateko arazoak,
biztanleria mantentzeko arazoak, bueno, dena arazoak, ez? Eta pixka bat, bueno, azken aldian, nolabait ez, loleku bihurtzen ari dian landa herri asko, eta, bueno, pixka bat hortik gatoz, nolabait esateko, ez? Baina, bueno, ni pixkat, nahi nuen ere, bueno, gauza hauek ikusi, ze aukera sortzen zaizkigun, ez, arazo horietatik, ez? Baliabide eskasak, bai, evidentea da, baina, bueno, herri handik berdin pasatzen zaie. Baliabideak dianak dia, baina, bueno, egia da, daukagula bentaja bat, eta guga ez horrexan kasuan bete aipatu dugu, horrexak udaletxerik euki ez palu, segura eski horrexaren garapena beste bat izango zen, oso diferentea. Eta udala eukitzeak, nahiz eta gutxi biztanle bakarrik izan, horrek sekulako tresna izan da ez. Eta diru laguntzetako aukera. Ginean, horrexako udalak, Bergarako udalak daukan aukera berdina diru laguntzetara aurkezteko ez. Orduan, uste hori tresna oso potentea dela. Mugikortasun arazoak, hori da klasiko bat, bertako baliabideak bestera batera antolatu behar dira. Eta horrek, zailtasun horrek ere, ematen ditu beste aukera batzuk ez. Nekazaritzaren gainbera ez, lehen Felixek aipatzen zuen, modelo berriak asmatzea. Azkenean, horrexan zoritxarrez, gaur egun ja nekazaritzatik bizi den familiarik ez dago, kooperatiba zaratago, lehen bat zegoen bat eta orain dela gutxi jubilatu da, profesionalki hortara dedikatzen dena, horrelako landa eremu baten ez. Irten bide kooperatiboak. Goazen elkartzea, eta beste, eta denen artean, goazen beste eredu batzuk egitea, jasangarriak dianak, denboren iraungo dutenak, eta bar, ezta. Lolekuaren bildur hori, ez? Herria aktibatzeko beharra. Edo mugitzen gea, edo alperrik egea. Eta biztaldearen zahartzean, berdina. Gure kasuan, horrek asko funtzionatu du, desagertzeko arriskua. Hain biztalde, lehenengo estroputzen jaiki hauta gaude. Lehen aipatzen nuen, esaten nion, gure biztanleri gazteenak 8 urte dauzka. Alegia 8 urten zain hor jaio, gure herri. Baina 25 urtetik bera, herriaren herena daukau. Zer da ona edo txar, big dauzka ez? Orduan, erronka eta nolabait herri proiektu bat garatzeko aukera hori ez. Eta 21. mendean, ze erronka eta ze aukera dauzka ez, olako landa inguruneak nire ustez. Atetik da, ezin du zerbitzuetan lehiatu, hau askotan ontan eroitzen geha, baina nik uste garbi eduki behar degula hori ezinezkoa da. Zerbitzuetan lehiatzen badegu beti galtzen dugu. Beti egongo da ondoko herrian zerbitzu gehiago. Herria handiago dalako, baliabide gehiago euskalako, industria gehiago daukalako, dana dalako gatik. Beraz, gure ezin dugu zerbitzuei begirako lehia gutxu bat egin. Inoiz ez dugu eukiko, ondoko herriak eukiezaken, kiroldegia, kulturetxea, imposible. Gure egitzen behar du beste zerbait. Muga ekonomikoak onartu, hoia da nahiko nabarmena. Baina hori ez, nolait bakoitzak bere berezitasunak indartu, ez? Hori da klabea nik uste dut. Nolait bakoitzari tokatzen zaio ariketa bat egitea, bere zailtasun guztiak irudikatu, hori nahiko horrexea da, eta hori nahiko horrexea egiten dugu. Baina askotan, da zailtasuniek ze aukera zabaltzen dizkigun, ez? Eta aukera horiek aprobetxatu eta aukera horiek indartu, ez? Ze aukera horiek gure herrietan daude, baina beste herrietan ez daude, ez? Eta horrek egiten gaitu berezi nolabait, ez? Besteak gizarte kohesioa, badirudi oso erresa dela hori, baina egia da landa inguruneak zerbait baldin badauka hori dela. Eta hori daukan bitartean, bizirauteko aukera bat badago. Eta askotan ez dugu behar bezala baloratzen hori ez. Tamaina, abantaila esperimentatzeko, gauza berriak egiteko, tamaina bada abantaila bat. Eta horrexak lortu du, tamaina horretan esperimentua egiteko oso tamaina egokia daukalako, ez? Eta harrotasuna. Nik uste hau, pixkana herri da garatzen nik uste, eta, landa herriek baukagula nortasun berezi bat, eta nik uste hori ere klabea dela, ez? Beste dozen proiektu egiteko garaian,
kohesio hori, lehen aipatzen nuen gizarte kohesio hori lortzeko, ez? Orduan, aukerak. Ze aukera dauzkagu landa inguruneak, nik uste. Batetik, ezagutza komunitarioa, elkar ezagutzen dugu, badakigu non bizi gean, hemen sekretuik ez dago gure herritan, eta horrek ikuspegi oso zabal bat ematen digu, ez? Herri handiago baten, komplikatua dana, ez? Gizarte kohesioa, aipatu leheno, oinarrizko zerbitzuak kubritzeko erresagoa da. Claro, segun zer ulertzen dugu oinarrizko zerbitzuetan. Ulertzen baldin badegu zerbitzuetan lehiatzea, inoiz ez gero iritsiko. Baina behin marra bat jartzen badegu zer dan oinarrizkoa, hori lortzea tamaina txikian beti erresagoa. Baina muga hori lehenengo ariketa hori behar da. Osea, muga hori ez bada egiten, horrea ez geha iritsiko. Ez da, uste badala muga bat, ez? Noaino iritsi behar dugun. Gipuzkoan jarriet udal finantziazioaren aukerak, hor borroka handi bat egon dalako, eta udal txikienak bereziki, aukera potente eduki dutelako, eta orain ikusiko da, urrungo aurten da lehenengo urtea, foru funtsa bere garaian gaizki kalkulatzen zalako, herri txiki guztik, bakoitzak jasoko ditu 160.000 euro gehiago. Orduan, oso aldaketa potentea da, aurten da lehenengo urtea hori martxan jarrikoana. Aber horrek ere, ze aukera ematu bizkigun, ez? Zoritxarrez, batzuk oso ondo aprobetxatuko dugu edo dute, eta beste batzuk, segurazki ez. Hemen ere egoerak, herrialdetik herrialdera, herritik herrira ere oso diferentea dira, baina, Eta azkenen egunerokotik estrategikora, ez? Hitzak oso erresak dira, eta oso erresa da hori esatea, baina oso zaila egitea, ez? Lehen esan dutena, muga bat jarri behar zaio egunerokoari, hori ere egin behar da, eta oso garrantzitsua da, baina benetan aldaketa horri edo benetan herri proiektu bati aukera eman nahi baldin bazaio, ariketa bat egin behar da, ez aurretik. Bizkat Orexako esperientziatik, gu hasi ginen 2013an herri proiektu bat lantzen, gero jarri genioen herri proiektu izena, lehen hasieran ez genekin ez da zeiten eginen. Esan dut, aipatu, 1981an sortzen da Oian Txiki kooperatiba. Orduan hori izan zen, nolabait, gazteak herrian geratzeko, nekazaritzako proiektu batean gehatzeko aukera, eta nik uste hori izan zen, nolabait, muina, ez? Nolabait, hortik etorri dela beste guztia, ez? Eta 2013an, nolabait, paperera ekarri genuen, nolabait, urte guztioetan aurrera eman genuen filosofia hori, ez? Eta zan, gazteak herrian geratzea nahi baldin badegu, zerbait eskaini behar digu. Eta gazteekin egin genuen ariketa bat, eta asko harritu ginduen gazten erantzuna. Galdetu genien gaztei, zerk lagunduko zien herrian geratzeko erabaki hori hartzen. 13-14 urteko gaztetxoak zian bere garaian, baina 25 duzkatu, baina bere garaian gaztetxoak zian. Eta bere erantzuna izan zen, bereiek gu espero genuen eskatzea piztina bat, edo nizer dakit ez, edo beste aktibidade batzuk, edo etxe bizitza, lana, ez, betiko, esan ziduten, guzti hori importantea dela, baina bereziki nahi zuten azala herri bizi batean bizi. Ez zutela nahi, bizi guztiak kanpoan egiten zuten herritar batzuk herrira lotara etortzea. 13-14 urtekin, Eta izan zen, ostia, ez genuen espero, erantzun hori, para nada, baina oso potente izan zen, ostias, ia da. Noa hitzen, ostias, Oian Txikiren histori guzti hori eta esentzia guzti hori hartu behar dugu, eta honekin, behar dugu herri proiektu bat, ez? Zertarako, hortako, ez? Gazteak herrian gehatzeko, claro, biztaletan, 33 juten bazaizkizu, asuntoa gaizki dago, ez? Hori klabea zen, baina bestea hori zen, ez? Herri aktibo bat sortzea, ez? Eta hor ikusten zen, tresna oso importanteak ziela, Oian Txiki kooperatiba, ostatua, herriari ematen zion biziagatik, aktibidagatik, generazio arteko lanketa guzti horrengatik, bertako produktua, eta bar. Horratea zen ere energiaren gaia,
hor ikusten zen, horrexak energian bazeukala aukera bat, buru jabetzarako bidean da bere tamainarekin, bere energia propioa sortzeko eta buru jabetza osoa lortzeko, egingarria zala nolabait. Eta nolabait, guzti horrekin, kohesio hori nolabait egituratu egin behar zala, ez? Eta, pixkat hasi ginen, guzti horri forma ematen, ez? Ostatuak berak, ja 7 urte dira estatua berritu zanetik. Oain arte konzesio bezala funtzionatu du. Baina, herriko batek eraman du, baina hasieratik, funtzionatu du, nolabait irabazi asmorik gabeko zea bezala, nahiz eta konzesio bat izan, nahiz eta SL bat izan, baina hori izan da bizkat funtzionatzeko modua hasieratik horrela adostu genulako, eta orain, egia kooperatiba bat sortzen, herritarrak bazkide dianak, nolabait pixkat oian txiki eta energia komunitatean inguruko antzeko zerbait, baina, karo, ez batek eta ez bestek ez digu balio, zeka dena erraztasunak dira, arauetan, batean nekazaritzakoa dalako, eta hori nekazaritzakoak ez diran zeak jartzeko zailtasun daudelako, eta energian oso lotuta olako energiari, eta ezin dulako hortik aurrera askoz gehiago izan, ez? Bere funtziorik garrantzitsuenetako bat egiten du, gaur arratsaldean ebez, ez dela inorren herrin, ongoie, 5 amona eta 3 gazte, tabernan, mai berdinean. Eta hori, ez dago diruigoi ordaintzeko. Eta, hortan, karpen oso handia egiten du, evidentemente bertako produktuen sustatzean, oian txikiri ematen dione zean, eta bar, ezta? Oian txiki kooperatiba, aipatua, nekazaritzan eta ingurunea zaintzan sekulako garrantzia daukana gurean. Horrez da oso ondo ikusten, baina ikusten dian belaze guzti horiek imposible izango litzake horrela mantentzea, oian txiki ez balitze egongo, eta azkenean gure ingurua da, eta hori mantentzeak garrantzia handia dauka, evidentemente enpleguatik, baina baita ere zaintza horrengatik, ez? Energian ere, momentu honetan 10 instalazio dauzkagu energian fotovoltaikoak, orain oian txikin bigarren instalazio bat egin behar dugu aurten, bateriak ere jarri ditugu, haindik ez dauzkagu martxan, hori dena ere alako baten, legalki ere arazo handiak hori martxan jartzeko, baina hori ere, badikoa ez. Eta, basogintzan ere, egia bizkat, kooperatiba berri hori ostatuko, bizkat izan daila ere basogintzarako, baita ere etxe bizitzak egiteko, izan bizkatola kooperatiba totur revolutun bat egin nahi dugu, porque ez daka zentzuik 8 kooperatiba eukitzeak, orduan, horra egia, legalki aber nola muitzegean. Eta komunikazioari ere, herri proiektu hortan puntu bat zeukan, eta, hasiera batean gu pentsatzen genuen, kanpora begirako, eta nolait, puntu bat zala, eta kontuatu geha, kanpora begirako, baina garrantzi askoz gehiago daukala barrura begira, ez? Eta azkenean, relato guzti hori, zertako ari geran, zertan ari geran, azkenean, guzti hori batzen duen zerbait badagola, eta herri oso bat dagoela, garrantzitsua dela, ez? Gaur egun, hori ez, 2013an nolait hori idazten degunetik orainea, hau da pixkat egoera, ez? Ostatuan 7 langile daude lanean, egunero irikita dago, bertako produktua lantzeko sekulako lekua da, bai ostatuan bertan eta bai dagoen denda txiki baten, bai bertako herritarrentzat, baina baita ere bisitarientzat, hori ere, denda modelo hori ere garrantzitsua da, ze askotan irudikatzen dena denda eredu bat, gauza urgenteak, ez? Gatza eta jaboia eukoituna, baina, gatza eta jaboia kanpokoari ez dio balio. Orduan, pixkat denda ereduan egin uste asmatu dela, bertakoentzako produktu honak eukitzeko, ostatuarentzako ere, nolabait almazen moduko atzateko, erabat berritzen aritzeko, eta uste horrek ere, urte batzutan funtzionatu dela, eta oso ondo, ez? Oian txikin, 9 langile daude gaur egun, gazta ezberdin mota asko egiten ari geha, eta ingurunearekiko ere, ari geha larreak ere zabaltzeko, eta baso batzuk ere larrera berreskuratzen, eta pixkat hori lanketa ere nahiko potente bat egiten horrekin. Energia buruz jabetzan, orain azkenengo oian txikiko proiektua bukatzen dugunean aurten, 6 eguzki panel eukoitugu biztanleko, hori uste Euskal Herri mailan ez diala eredu asko egongo.
Eta, bueno, zoritxarrez, instalazioetatik, 10:07 ez daude, 5 minutu? 10:07 ez daude martxan, hori legalizatzeko eta dauden arazoengatik, baina hori ere halako baten pasako da. Komunikazioan, aipatu dizuet 3 kooperatiba, baina 3. sortzen ari gea, eta, biztanlerenak, 25 urtetik berakoak, ez? Orduan, badirudi gauza asko lortu ditugula, baina benetako nik beti esaten dut, ez? Benetako azterketa orain dator. 25 urte dauzkaten gazte horiek herrian geratzeko benetako erabakia orain hartu behar dute. Orduan orain, herri proiektuen azterketa orain egongo da. Orduan, ez dakit, beti esaten dut, beste etzaldi baten tokatzen baldin baina kontatuko izuet. Nik esperantza daukat ondo ateakola, baina hendik erronka asko dauzkagu. Bereziki etxe bizitzari lotuta, hau denak egonkortzea eta sendotzea, ja badauka sendotasun puntu bat, baina nik uste etxe bizitzako proiektuak momentu honetan garrantzi berezia hartuko gula. Eta, pixkat aiga eredu komunitario batean ere, nolabait etxe bizitzak publiko komunitarioak izateko, hori legalki nola egin daiteken, nolabait egiten dian etxe bizitza horiek, nolabait herriarenak izateko, eta nolabait cesión de uso edo derecho a uso de habitación, edo lako, horregaiz gauza diferenteak aztertzen. Ze badaudelako ere kasuak olakoak, ez? Nolabait etortzen dira, etxe bizitzak, diru laguntzekin, eta gaur egun ja ez daudenak, baina, nahiko merke egiten dira, derrepente herriko abentura hori bukatzen zaie, juten dira beste herri batera, eta etxe bizitza hori saltzen zaio, asteburutan etortzen den persona bati. Orduan hor herriak galdu du etxe bizitza da. Orduan hori ez da posible. Orduan, hor, badaukagu erronka nahiko potente bat, ez? Eta herri proiektu guztionen sekretua zein da, hauxe. Esan argazkiatea eruntze oso politia zan dezen, eakusteko muka. Justo, San Juanak inguru zan, lehen urtean aurrekoan zan. Hau da herri bilera bat, gure pleno guztiak horrela dira. Ez dira holako mai baten iten. Hola gehiago, pixka berezik, baina. Eta, saiatzen geha, hor ez bakarrik udaleko erabakiak hartzen, baizik eta aipatu dituen kooperatiba guztioen erabakiak ere hor hartzen. Gero ofizialki, hain beharreko beste bilkura guztiak, baina nolait erabakiak ja, hemen hartuta datoz. Eta nik uste, hori dela klabea, lehen aipatzen kohesioa, lehen aipatzen guzti hori, horrek erantzuten diola, ez? Eta askotan, horiz, guk sinistu behar dugu, bukatzen ez, pare kalkulatzen. Sinistu behar dugu landa eremuak zer daukan eskaintzeko, ez? Komunitate bateko kide izatea, badirudi oso gauza basikoa dela, baina gaur egungo gizarteak zori etxarrez ez du hainbeste eskaintzen hau, eta nik uste landa inguruneak badaukala bentaja bat, zentzu hortan. Eta hori aprobetxatu behar dugula. Eredu alternatibo bat garatzeko aukera, horreko adibidetan garbi ikusi alare bai ez. Gauzak ezberdine baldin baituzu, pixka xelebrak izan behar dugu, gu gauzak bestera bat egin behar ditugu. Nahiko enuke azkarra hojun, baina hobeto da poliki baino ondo, korrika eta gaizki baino. Nik uste landa eremuak urtarako aukera bai ematen dula. Burujabetza ekonomikoa eta gertukoa, azkenan erabakiak herri mailan hartzea eta nahiz eta bat beti dian baldintzatuak, baino energiaren adibidea jartzen nunez, 10 instalazio dauzkago, 11 nahiteagoaz, eta baitatik 3 bakarrik doa de martxa. Gure banaketa sistema oraindik arautu gabe dagoelako. Momentu honetan ez dagoelako araututa, zuk bi lekutatik autokonsumitu alizatea. Hortan ere aintzindari gera, aldatuko da. Aldatuko da, eta aldatzen denean gu izango da lehenengoak, hori egingo dutenak, ez? Hori balorean jarri, ez? Askotan, etxipenetik erasko hitz egiten du, nola dauzkagu 7 instalazio martxan jarri gabe eta 11 bat iteagoaz? Baina diru laguntza delako. Eta kostatzen da, pedagogia egitea, kostatzen da, ez? Baina, hoxe da, ez? Erabakiak gertu hartzen dianean, gauza horiek ulertzea, erresagoa da, ez? Eta norabide argi eukitzea, ez? Nik uste hori dela klabea, ze bestela engainatzen gaituzte diru laguntzekin.
eta orduan diru laguntzak esaten digute nondik joan behar dugun. Eta alderantziz da. Lehen aipatu duzu eta danok esan duzu, diru laguntzatan oinarrituta, sostengatuta bagaz, baina kriston dependentzia baldin badaukagu zela lortu, Ero butu jabetzak, bueno, gu egiteko erak, Ni beti esate, diru laguntzak izan behar dutela, zure norabidea azkartzeko tresna bat. Baina horrek ez du esan nahi beti balio dutenik. Zu eskubita baldin bazoaz, diru laguntzak ezkerreta baldin badikoaz, zuri ez dute balio, zuk areak unbaz, are ez. Orduan, igual ejemploa izkerrite ezkerra eta eskubia, igual, baina, bueno, igual du, enteitxoa. Baina, askotan da, diru laguntza daude, bai, baina diru laguntza horiek gure eredua sostengatzeko balio dute, edo ez, ze beti ez. Eta, nik uste hori ere importantea dela, eta onartu behar dugula hori, izan behar dula, norabide hori azkartzeko tresna bat, baina norabide hori ja markatu dago behar du. Ze askotan, funtzionatzen dugu alderantziz da. Atera da, ez dakizte diru laguntza. Ze eskatuko dugu urrea, ez. Zu lehenengo pentsatu ze egin edezun, eta horren arabera gero pentsatu ze diru laguntza dago. Eta oso simplea dirudi, baina oso komplikatu da. Oso komplikatu da. Guri behintzat asko kosta zaigu hortaz jabetzea. Eta lan sistema hori aldatzea. Gu betiago zer egin nahi dugun, eta horren arabera, ingo dugu pausotxo bat. Diru laguntzekin bi itea dauzkau, perfecto. Baina bestela ingo dugu bat. O erdie. Erdi, ez da repasatzen. Zaila ikusten zuen, 10 urteetan, hori ez da ezer ez. Eta egia da, 10 urte horietan esan baligute hori dena ingo genula, bazkenula sinistuko. Hori ere, aitortu behar da. Hoixe, bizkean nire mezu positiboa bukatzeko, ni beti izatet, horrexak lortu baldin badu edo zeinek lortu dezak. Horrexak baina baldintza okerragoak, egongo dira, baina ez dira errexak. Dauden aldapingatik, errepidea bertan bukatzen da, biztanle gutxi, rekurso gutxi, behira nun gauden, ez? Ni uste, norbaitek beti erabiltzen dugu, zera hori, ez? Beti zen dugu horrexan, ez dela bidea bukatzen, baizik hasi egiten dela, ez? Eta hori da lehen esan aipatu duten, ez? Guazen aldatzea, gu hemen gaude, jazta. Zein okurritza joan hemen herri bat, han gaude. Eta horrek, badauzka, baldintzatzaile batzuk. Eta aldapa asko eukitzeak, desbentaja batzu dauzka, baina hori da daukaguna. Eta orduan egokitu behar dugu hortara. Orduan, ni beti izatet, zea beti hori da. Horretxak lortu da du, edo zeinek egin dezake, ez? Eta ni uste importantea hori dela, ez? Badirudi, askotan pentsatzen denbora asko pasatzen dugula, baina benetan nora jo nahi dugun pentsatzea oso garrantzitsua. Gero pauso txikiak egiten journalizateko. Pixka eta paisa pulpitoti ez dela sentitu naiz momentu eten, Berrogeita margarren hamarkadan, nekazaritzako sindikaren pasatzen nintzenean, gogaratzen ditutik lau gauza eredugarri. Bizkaian zegoen errigoitin Bizkaigane kooperatiba eta horren inguruan, beste basan horretzen noski, zeraine ortoratzi joan komuntiro, baita ere, garai hartan, eta lehentzik atzara zen beste bat. Horrezaren kasuan, herri proiektuak tiratu zuen oian txikitik, ero oian txiki egitetik sortu dira gero gaur egungo dinamika egoera. Uste, herri proiektu bat egon izan ez balitz oian txikin, nahiz eta igual ez jakin edo ez horrela izendatu, horrek zehatu zula, oian txiki egiterako, adibidez, baso pila bat belardi bihurtu ziren, horrek sortzen ditun gatazka guztiekin, hor udalako oso paper aktiboa hartu zuen guzti hori egin alizateko. Guzti hori ez balego, eta benetako sentimendu orokor hori ez balego, etzan lortuko. Bakoitzak lehen aipatu eguna, ez jabetza, lurra, bakoitzak bere jabetzari begiratu izan balio, seguraski etzan egin. Baso batzuk atea intzian, landatu berriak zeuden baso batzuk atea intzian, erdin tokatzen zialako. Eta gara, hoi intzunak, bazekin zeintzun. Ez da kasualidez, inintzun, eta alare, komentzitu zitzaion, zehatu zen, eta nik uste klabea izan zen, nik uste balio izan digula esperientzi horrek gerora irudikatzeko, benetan herri proiektua zertzala, baina nik uste funtsa aurretikoa zegoela. Ez balitze hongo, etzan posible izango.
etzan posible izango erabilera aldaketa guzti horiek, etzan posible izango inbertsio guzti horiek egitea hori ez balitze ongo, ez? Hor, bueno, kooperatiba hortan langileak bazkide dira, baina herritar asko ere bazkide dira. Bere garaian bere ekarpen bat egin zutelako ekonomikoa, inoiz eskatu ez dutenak eta kooperatibatik atera dian guztik gehienak, guztik ez, gehienak ez dute diru hori bueltan eskatu. Beraz, bueno, zerbait bazegon hor eta jendeak esaten ditu, ez, gu jarri duen diru bat, proiektu bat aurrera atatzeko, gazte batzuk erringatu alizateko eta bueno, hau ekatzan herriare egin zitzaion ekarpen bat. Eta nik uste eredu horrek balio izan zigula besteak ere aurrera egoteko. Bi kaldera... Herrian bertan zenbatek itzen dauela gutxi gora bera? Bai izan esbetzan, edo barrezagintzan, edo kooperatiban, edo dana. Gutxi gora bera. Momentu honetan nahiko gutxi. Momentu honetan, ostatua eta kooperatiba eta den artean, 15 bat lanpostu eukiko ditugu txora bera herrin, 15 horietatik, horrexakoak izango gea, erdia, bizkak geixo. Hendik badago zati bat, bereziki ostatuan gehiago, herrikoak ez dian jende batek lan egiten duna. Eta gero da... Bai. Baina, bueno, azkenean da, lehen zuk aipatu zu, egin behar dugu proiektu hau irakargarri, unibertsitate ikasketak dauzkan ointza, oso hausnarketa interesgarria dela, ez? Guri ere badaukigula, gure gazte gehienak unibertsitateko ikasketak egiten ari dira, zer eskaini behar diegu horri, ez? Karo, ezin dezu eskaini kamarero huts bat izatea, edo errespeto guztiak ere, baina edo hartzantzako proiektu behar du beste zerbait, ez? Eta nik uste hor badaukagula lanketa potente bat, hori aldan gehiena, azkenen kostatzen denakin lanpostu horiek sortzea eta mantentzea, herrikoak aldan gehiena izateko. Piskat osatzeko, 7 pertsona, horrexakoak 100 biztanletik, bertan lanian. Alamaian esan horitzake 98 pertsona, lanian bertan. Eta gehienak lehenengo sektoriak lotuta. Horre ere aldaketa bat somatu da, nik uste, azkenengo ostatua berritu zanetik, piskat oian txiki ere, piskat asentatu danetik ere, egia da aldaketa txiki bat bare ari gala somatzen. Sekula planteatuko ez lukeenak, horrexan bizi eta lan eta bizitzeak, bueno, orain ja zalantza gehiago, ez? Hostias, honek ere gauza asko ematen ditu, ez? Azkenen gora eta bere biltzeak, eta, bueno, hauzka zea batzuk, eta nik uste hor mentalki bai ari dela pixkate aldaketa txo bat egiten. Eta bat galdera da, zertik horra, norabidea hori baldin bada, eta 18 pertsona mina daudenetik, gutxo gara, horrexekoak geratzea bertan lanean, eta hostia. Ez que horretik, ez abin pentsetan, beste... Eta hor zentzu hortan, nietako bi esaldi dituzu berdina diela. Bata da, egunerokotasunik etikatara eta estrategian zentratu, eta ez da norabidea ukitzea, eta zen baliabideak, diru laguntzak kasu honetan, zehaztu hori izateko eta norabidea horretan duteitzeko. Eta horren inguruan itzain dozu pedagogia buruz, nola? Pedagogia, zer pedagogia, zer zelan, antikoa zara behar da? Ez da, nik uste demostratu egin behar da. Paperak dena montatzen du, relato batek eta historia batek dena montatzen du, baina jendea hasten da gauzak sinisten barneratzen ditunean. Zuk, 2013an hau esplikatzen zerun da. Eta zumbao. Eta oaindik ere jende batek pentsatuko du hori, baina, bueno, oain ja da, nuestro zumbao, ezakit nola esan, ez? Eta 10 urte beranduko, jende bat planteatzen ari da, horrexan lan egitea, igual, aukera oso hona dela, personalki. Hostias, 10 urte bakarrik, hori lortzea, nik uste oso potente dela. Baina eske, oain dela 10 urte esan badenu, lanpostu guztiak sortuko denituela ere, ez gehen sinistuko. Orduan, nola sinisten da? Eginez.
Eta pedagogia hori garbi ukizea, zertarako ari sortzen, ez da lanpostuak sortzea. Gure helburua, inoiz ez dugu esan gure helburua lanpostuak sortzea da. Edo gure helburua jendeak herrian lan egitea da. Gure helburua gazteak herrian geratzea da. Baina, de facto, lotuta dijoa, ez. Orduan, nik uste da filosofia hori, ez. Eta azkenean, guk sortu egun sistema kooperatibo hori, izan dugu, guretzako kooperatiba bat, nun, Orexar guztiak, edo, banatu dugu etxeka, etxe guztiak, kooperatibako bazkide dian, kooperatiba hori guretzako udala bezala. Berdina, ze erabakitzen dutenak berdina dira. Orduan, eredu kooperatibo horrek eman dizkigu beste aukera batzuk. Publikoak ematen dizun zurruntasun eta zea horretatik ez, idazkariekin topo ginte, denoi pasatzen zaigu hori, kooperatibismoak bai ematen du beste aukera bat zentzu hortan, ez. Udala bazkide da, kooperatibeta. Bai. Baina hain ebez ostatukoan sartzeko, idazkariakin topatu behar berriz, eta ez du, bi kooperatiba azkau udala bazkide dana, udalaritzei ezer pasa, ez du inoiz arazorik euki horregatik. Bazkide launtzaile da. Bietan bazkide launtzaile da, bai oian txikin eta bai energia kooperatiba. Eta baina asmoak zean ere izatea, ostatukoan ere izatea, baina gara, oaindik, hain nahi duguna da konzesio bat atera berriz, ze gure asmoa zen konzesiorik ez ateratzea, zuzeneko adjudikazio bat egitea, baina gara, entre utilidad publika ez nidezu izan 2 urte pasa baino lehen. Udala ez baldin bada bazkide, ez nidezu zuzeneko konzesio bat egin. Konzesio bat ingo dugu, guazen, 4-5 urte hartzea konzesio horren epe hori, lantzeko kooperatiba hori zabaltzeko, bai etxe bizitzara, bai basogintzara, bai udala nola sartuko litzateken hor, eta horren arabera juten geha bide bat egiten. Baina egia ez dela erresa. Ez dela erresa, eta bide hortan bazkideak bilatzea ere oso zaila. Ze normale idazkari, abokatu, jende guztia, ez da oso proaktibo olako gauzak egiteko. Ez da olako eredurik ere, orduan, bildurtu iteia, da normala. Baina, zorionez, asmatu dugu momentuz aliatuak bilatzen, da nik uste, beste erritmo baten hartu beharko dugu. Gure asmoa zen, kooperatiba sorte izatea, 3-4 funtzio horiek beteko lituzkena, udala bazkide zan, garbi dakau zein dan soluzioa, orain beharren, bendik 3-4 urte izan marko. Eta bitartean, konzesio bat inberraldin konzesio bat izan marko. Baina, importantea guk onartu daukago hori ez dela konzesio bat, eta horrek bestera atera funtzionatu behar duela. Zer etxe bizitzak berdina pasako da. Etxe bizitzak logikoa zer da publikoak izatea. Baina publiko aldin bada, lehiaketa bat inberrezu. Horrexak inda dauka plangintza bat, urrungo foru funtsa eta onditu harta, 10 urteko plangintza bat egin dugu. 10 urteko plangintza hortan, esan dugu, udalak 7 etxe bizitza egingo ditula. Udalak 7 etxe bizitza horiek, hemendik 10 urtea, lehiaketara teatzen baditu, eta Tolosako 7 gaztek irabazten baldin baute lehiaketa hori, ze pasatzen? Ez du bere helburua betetzen. Baserrietan etxe bizitza gehiago biltzeko plantamentuko. Bai, hori plan orokorrean arautzen nahi gabain. Gure asmoa zen herri guztiak, herria nahiko kasko, baserri batzuk eta daude aparte, baina 3-4 bat, beste guztiak nahiko juntu daude. Denak saneamendu daukate, denak argitari publikoa daukate, nahiko herri bildua da zentzu hortan horrexa. Eta gure asmoa zen, bildua dagoen guzti hori urbano izatea. Ze urbanoa aldin bada, asko zerrexagoa da banaketa horiek egitea. Eta aldundiak esan zigun, ez. Baina, negoziatu genuen, da esan genien, gu nahi dugu urbano izatea, banaketa horiek erresteko. Eta orduan esan ziguten, zuek adostu jabeekin ze banaketa nahi dituzuen, eta apuan, onartu adostutako banaketa horiek. Eta hori onartuko zigutela. Eta hortan nahi ga. Eta uste hori ere importante izango gara. Ze erronka hori ere badator. Baserri oso handik, gero eta familia txikiagoak, eta baserriek mantentzeko arazo asko. Orduan hor zaila dana da, publikoki horri nola lagundu, hori oso komplikatu. Nolait kooperatiba horrek erosiko balu eta berak kudeatuko balu osoa, erresagoa da. Baina jabetza pribatu badago nian, hor jasatzen dira familia kontuk, gauza asko ez, baina oaindik ere familia etxea oso lotuta daukagu, eta
oraindik hor puskatzea komplikatu izango da, baina bai badaukagu behintzat momentuz errestu, eta gero ikusi beharko da, ze eredu egin detzazkegun. Eta, pixka kooperatiba ere bada eredu hortarako, esateko, igual bazkide bezala, zurea baldin bada etxea, sartzen da kooperatiba, eta igual berak ditu beste bi etxe bizitza, eta zurea, eta olako nolabait aman komunean edo egiteko aukera horiek errezen ditulako. Hor ja udala edo parte hartu nahi edo, berriz idazkarekin topatzea. Orduan guai gaiten udal paralelo bat gazozik ebitatzeko. Azken da helburua, lehen esaten duna, da helburua. Helburua zein da? Helburua da etxe bizitzak egotea, herrikoak izatea, eta gaztentzako modu duin batean egotea. Hori nola egiten da, hori pentsatu beharko. Eta legelari desberdinekin, lehen aipatu dugu baneko LKS-eko legelari desberdinekin lanketa, kooperatiba publiko-pribatu horretan, legeen, publikoa arautzen da bien, lege jakin batzuen kontura, ezin diez garatu herri txikinetan ekimen batzuk oso zentzuzkoa diezna. Ezin da ulertu egun herriko, egun biztanle dituen herri baten, udala estrategialako kooperatiba baten kide aktibo bat. Baliabide publiko horrek hor egun barriak, nire izin da? Ez da gaiz entzurik, eta gero baso kudaketatik plantago ginen nagoenekoaz lekasekoekin. Hor gainera, mendien legeak eta mendi publikoen legeak talka egiten dago, ondio esatezte txiki buelta bat emoten. Eta de facto gube udal askokin gabetzaren noski laguntzaile egin. Guk adibidez, kasu horretan, udalak dauzka terreno batzuk, momentu honetan belardi bezala, oian txikik erabiltzen ditunak. Eta segun zeidazkari gaitzen badizu, esan dizu hori izin dela, lehiaketa bat imerzula. Eta enek hori galdetzen diozu, eta baina harik hori lantzen, zeneko esatizu ez. Zuzena egin dezakezu. Eta gainera, nekazaritzako legeak dio, udalaren egin beharra dela, lurroiek nekazaritzarako lehenestea. Eta beraz, nekazaritzako lehenesten ditun lurrak diraninean, beste zea batzuk gintzazkezula. Horrelako aliatuak, guretzako oso importantea dira. Ze normalean, gu pentsatzen ditun gauzauek, eredu asko ez daude. Orduan kosta egiten da. Baina da lehen esaten duna. Helburua garri baldin badago, bidea bilatuko du. Orduan, nik uste dut dela, importantea komentzituta egotea, sinistea, eta azkenen, emaitzak etortzen dira. Esan dugu positiboa mugatu behar deula, eta eneko nitz positibo hauekin bukaera bat edo gaurko egunei, eta baita irakurtasunari amikabe gira ziklo honek, beste gabe eskerrak eman bertaratzeatik, eta urrengo urteko saioen ikusiko dugu elkar. Espero. Eskerrik asko.